Kaixo Jokin. Haupa. Bueno, etxean bezala ez, tunel hontan. Bai, esan dut moduan da, volver al pasado, niretako denbora pila pasau izan dugu hemen, bai ni, bai Mikel Remake, gero lagun batzuk bai. Bai. Bueltatzea da, azkenian. Artea, erremintxa bezala ikusten duzu, etorkizunean edo oin ditugun erronkei erantzuteko? Bai, printzipioz, hasiera baten bai erabiltzen ginoan gehiago, igual politikoki hasieran, gero igual estetikora jun naiz eta jun gabe bai, eta orain bai, aparte estetikiakin bai nahi dute jolastia, azkenean erantzunkizun bada eta ez dakit, erabili aldan erramintza bada bai. Hori galdetu behar notzun, zuek artista moduan badakazu ez, erantzukizun bat, gizartean? Bai, igual ez dakit daukogun, baina pixu hori hartu aldozu edo ez. Batzuk hartzen dabe, bestatzuk ez. Nik urte askoan ez dut hartu, oin uste dut hartzotela pixka gehiago, eta urtiekin bai sentitzen dut igual erramintza badala hori, ez dakit, zehoz esateko edo zehozen laguntzeko, zehozetan laguntzeko edo zehozen kontra juteko gaitza. Adibidez, zeintzuk dira zure aldarrikapenak? Ez dut zehoze konkretuki aldarrikatzen bez, ez dakit, igual bai pintatzen dute etni askotako jendia, horrekin ez dut esan nahi arrazismoa, azkenian ez dakit. Dia tema batzuk oso puntualak, ez nahi sekula jarriko pertsona horren euren ahotsakin ezin dut inberba, porque nien naiz ez dut bizi izan debena, baina nire figurekin alba zehoz esan edo ez dakit, pinta beharrean pertsona zuri bat beti, azkenean zabaltzia da eta arteak ematotzuna hori da, ez dakit. Jolastia jendean interakzioakin, eta gehiago kalean pintatzen bozu. Eta, zure kasuan asko bidaiatzen duzu ezta, margotzeko, ez dakit ze beste realidadekin topatzen zarenan, eta ez dakit gero ona zatozenean Bergarara zela ikusten duzun herrixa. Zaila da, erantzutia hori, ez dakit, bai bidatz eta asko, azkenean bidai guztiak ematotzu ezoze, baina proiektuak nahiko diferentiak izaten dira, egon alz Australia baten, nahiko arrazista dira, bai nerekin baitxaz, latinoa naiz, ez dakit, Europarra izatiarren ez dira intxarra nerekin, baina gero igual Latinoamerikuan nuekin bai, eta gero igual egon esan gola baten dela justo kontrakua, ni sentidu izan ez diferentia, eta bai nahi izan neban horre emakumean golana bat itxea justo ministerio parian, euren dako nahiko impactaktia izan zen, eta nik bai neban hori itxea, gero ez dakit. Azkenean leku bakoitzak ematen dutzu gauza diferente asko, eta beti jokatu behar kontuz tematika danekin nik uste dut, eta arduriak, ez dakit, azkenean nik ardura badaukat eta konsiente izan behar horrekin nik uste dut. Gure saiban izena da Zubiak, eta badakitzuk zubi batzuk eraiki dituzula ez, adibidez Bergarako senegaldarren elkartiakin? Bai, justo egin berba denbora baten, gero Mikel Remakek bai, eta oin ez dakit, gare hor berbetan abertzo zein aldan eurei laguntzeko bai euren proiektuakin, eta guretzat, izango zen, la hostia, azkenean motibatze dozku bastante, eta onjokan airian dago dana eta ikusiko da, baina bai Bergaran zoze sortzia, Bergaran dako, inguruko herrixen dako baitxa, eta gero gara jun alizatia alba da, eta eurekin hori bizi eta ikusi zela doianango proiektua, eta ez dakit, guretzat ez dakit oso guapo, gero ikusiko ertetzen dano ez, baina bai. Egungo erronka potente moduan, gizartearen erronka potente moduan ikusten duzu inklusioa horren inguruan gabiz eta hori ikusten duzu erronka moduan? Bai, nik uste dute, ez dakit dela gutxi berban ginen hortaz lagun artean eta bai dagoela aldatzen asuntua pixkat, baina nik uste dut zailena, ez dakit zela esan, kara a la calle o a la galeria danok aldatu dugu pixkat berba itxeko modua edo tal, baina gero bai ikuste dute, ez dakit, mutil artean matxismo pila bat onjokan,
Ez dakit, beste kultura batzungan zela itxen dan berba, bai, ikusten jokan barrura lan asko enbideala, enbiogula danok, azkenian, nik ez esaten ondo itxen dutenik bez, azkenian danok ikasi bio, bai ikusten dute lagun artean eta kalian bai erabiltzen dela igual vokabulario bat inklusibo dagoa, baina gero eportaz adentro nik uste dut jokan lan pila bat dagoela itxeko. Eta galdera zaiena igual, zela egin leikeu aurrera, zelan eman leikeuz pauso horre? Niretzat bakoitza personalmente aldatzen. Irakurtzen o jakiten eta gero konstiente izaten nun zaren momentu bakoitzian, zeinekin zaren berbetan o zeinekin ez, eta zertaz ari zen berbetan. Ez dakit, pixkat nik uste dut edukazio asuntua dela eta jakitia bebai zela itxen da, ez dakit. Azkenean nire ustez bebai askotan da bakoitzak aldatu da ditu gauza asko, aldatu bio gauza asko, eta nik uste dut, langintza hori bakoitzak imea da bela personalmente, eta gero ja, danon artean aldatu aldia gauza batzuk, baina nik uste dut bakoitzak imea da bela hor kamisa ondizena. Eta bukatzeko, aipatu dugu hor zubitxo bat eraiki dozula, baina hemendik eta etorkizunera begira gizartea eraldatzeko eta baiara inklusiboago bat lortzeko, ze zubi eraikiko zendu zen zuk, edo ze mutur lotzia ikusten duzu biharrezkoa? Galdera nahiko zaila, bai, ez dakit. Esan dut zutena bai, bakoitzak aldatzea pixkat, eta gero igual artiai begira baiaran, niretzat saiatzen ez olako gauzak itzen bai tematikia gaitxiko, baitxa generazio berrizek ikusteko beste bizimodu batzu darela eta aldatu aldozula zure ingurua, bai, ez dala dana fabrika eta dauzela lan gehiago eta horrek azkenean zabaltzen dau ikuspuntu hau bai, ez dakit, eta gaztiei bai saiatzen naiz erakusten, nik bai neukan referente bat esan moduan arrasaten, grafiti munduan, baina hontaz bizidan pertsona eta pintoriak esatu ditu gutxi, eta bai guztako jaten aldatzea o zubi bat ditxea, hor gaztiekin ikustea beste bizimodu asko darela, eta zabaltzea azkenean zure ikuspuntua, eta esatia ez dakit, danakin uste dut, nik uste dut hori nahiko importantia dela, ez dela bakarrik hemen bizi fabrikan lan egin eta maitzen dela dana, ez dakit. Oso ondo Jokin, eskerrik asko, eta eskerrik asko baitxa gure baiariari paretetan koloria jartzearen. Eskerrik asko zuek.